Galder, segurola, ongi etorri. Mi esker, egunon. Galder, orantxe kantari hasi nahi dugu zurekin. Nola egin genezake? Nik egingo nukena lehenik eta behin da, mugikorra martxan jarri, kantari bilatu zuzenean, eta horrela aterako zaizue kantari app delakoa, ezta? Kantari aplikazio hitz egiten ari gara bai, Galder segurolak egina, eta jeistea erresa dan aplikazio batez ari garela, bai estatzen dut. Bai, oso prozesua nahiko erraza da, bakarrik kantari jartzea mugikorrean eta momentuan jaitsiko da, eta ez da inolako ezagupenik behar baizik eta bakarrik kantari jartzea. Galder, noiz okurritu zitzaizun? Hala, hemen Euskal Herrian asko kantatzen dugu, gogo handia dugu, lehen baino gutxiago beti ere, baina bueno, baina ari da beste kantu molde bat eta kantatzeko beste gune batzuk eta sortzen, eta zuri noiz okurritu zitzaizun aplikazio bat sortu behar dut, kantu hitz pila batekin? Galdera ona, ezta? Orain 8 edo 7 urte behintzat bai, hasi ginela kuadrillan Bilbo kantari izeneko ekimenean parte hartzen, ezta? Ekimen hau, Bilboko konpartzeek sortua zen, pizkat kale kantari biltzeko, euskal kantu tradizionalak abesten oso era herrikoian, esango genuke. Eta, egiten dena da, leku batetik joaten da beste batera, gune batzuk daude ja zehaztuta beti kalean, eta gune bakoitzean hilabetean behin 3-4 kantu abesten dira eta leku batetik bestera zoaz abesten, ezta. Eta, hor badago liburu bat sortua, baina liburu fisikoa da. Guk erabiltzen genuen kantaria ere, taberna ibiltzeko eta pizkat parrandan, ezta. Eta hor zetorren arazo, azkenean liburu fisikoa eramaten genuen, baina batzutan galtzen genuen, edo soberan genuen, eta orduan pentsatu nuen, erariko berena izango litzatekela izatea hor mugikorren, ezta. Hasiera baten webgune baten bitartez pentsatu nuen, baina azkenean egia da apak martxan zeudela dagoeneko, orain 7 urte bat edo sortu nuen lehenengo bertsioa, martxan jarri ginen eta lehenengo apa sortu genuen. Berez ingenieritza bat egin duzu, informatikako ingenieritza gainera, zuretzako hau lan erresa? Ez pentsa, bai. Nik nire eremua webguneak egitea zen, ezta, webgune pizka potenteak, ezta, ez bakarrik ikusten dena, baizik eta webgunen atzekaldean dagoena, ezta. Eta profesionalki hori da nire ogibidea edo bazen, eta gero kantaria dela medio apekin hasi nintzen, eta gaur egun ere apak eta egiten ditut profesionalki, baina bere garaian pizka eguneratu behar izan nituen nire ezagupenak, ezta. Eta, erraza, beti oso aldatzen etengabe dagoen mundua da, eta egokitu behar zara. Eta gero, dauden bideoak eta eguneratu behar dituzu, letrak, liburu gehiago sartu, batzutan arazo teknikoak egon daitezke, zerbitzari bate eduki behar duzu beti martxan interneten, baditu bere historioak ere. Aizu, guk erabat sartua dugu kultura hau, kantatzea gustatzen bazaigu, kantuak buruan izatea zaigu burutik pasatzen baizik eta app bat izan edo liburu bat izan. Hori ere nahiko berria da. Orain dela zenbait urte askoz gehiago kantatzen zela esaten zen Euskal Herrian, eta libururik gabe kantuak eta orduak kantatzen aritzeko kapaz ziren. Zer gure memoria jaisten ari delako edo beste lehentasun batzuk ditugu buruan sartzeko eta ez kantuak? Nola, ze pentsatuko zenuke hontaz? Galdera ona egia zan da. Nik uste gure gizartea eta gure mundua guztiz aldatu dela. Zergatik buruan izan zerbait, baldin eta apuntatuta izan alba duzu, ezta? Gauzak gordetxagatik ez dago ondo, ezta? Nire uste apalez. Erabili behar duguna burua da, pentsatzeko gauza berriak sortzeko, eta baldin eta letra korapilatsuak badira eta kantu asko badaude, gordeta ere ondo daude. Aldatu da gure kultura, agian bai lehen hori, memoria gehiago erabiltzen genuela, bai, arrazoia mar dizut.
Bueno, nik hori da, arrazoia doaz behintzat bai gogo eta hori nahi nuela entzun eta bai batzuri behintzat etzaile pasatzen kantuari errespetorik ez izatea ere hori ere nik entzun izan dut hori gu ikusten gaituztenean irakurtzen edo burua makur liburu edo paper edo ordenagailuaren nolabait edo telefonaren esklabu hori zemaitei oraindik ere ez baizaie sartzen. Anekdota bat ere kontatuko dizut honen bueltan Galder, bueno, ja 80 urte ondoan ditu kontatzen duen gizonak, eta esaten zuen haiek orduak ematen zituztela lagun artean kantari, eta batek kantu bat errepikatzen bazuen, bigarren aldiz ateratzen bazuen, kantu hori bigarren aldiz atera zuen horrek, beste guztiei erronda pagatu behar izaten ziela. Eta paper gabe, gaur egun ezinezkoa da hori pentsatzea. Bai, ala da, nik uste pizka, bueno, ni ez naiz oso jantzia kantagintzan esango nuke, ezta? Baina bai, egia da, azkenean nabarmetzen da pilo, eta bueno, zuek seguran zaudete, oso gune euskaldun peto-petoan, ezta? Baina Bilbo inguruan adibidez, gaurko gazte askok ez da kizkite esango nuke 5-10 kantu, edo batzuk, behintzat, 5-10 kantu baino gehiago orduan. Nik uste hau bai dela modu bat ere pizkat kantagintza eta gure tradizioak sustatzeko, ezta? Bide bat dela, ezta? Azkenean letra dokazu hor bertan eta ere bideo karaokeak dituzu eta bestelako baliabideak, ezta? Eta nik uste era polita izan daitekela. Bueno, bideoak aipatu dituzunez, noski Gabi de la Maza ere aipatuko dugu. Lagunak zarete iaia, ez da? Kantagintza dela eta. Bai, nik uste baietz, ez da berarekin egon naiz hitzaldiren batean, eta gero ere bere gorlitzen eta ongara elkarrekin inoiz, plentxean be, eta ia esan da oso tipo langilea, oso euskaltzalea, ez da? Eta, bueno, aipatu bezala, ez da guk liburuzkak sartzen ditugunean, beti bilatzen dugu bideo bat letrarekin joateko eta pizkat jakiteko doinua, errepikatzeko eta ensaiatzeko pizkat, ezta? Eta batzutan abesti batzuk oso zailak dira, baina Gabi de la Maza kantu karaoke pila sortu ditu dagoeneko interneten, baina baldin eta ez badaude, WhatsApp bat bidaltzen diozu eta segituan saiatzen da bilatzen eta berezkoan badago behintzat jartzen da martxan eta bideoa sortzen dizu. Benetan eskertu behar diogula asko gure Gabiri. Ondudarik ez da, 2007 izango mendira laster esaten zigun, errez esaten da, Bai. Oso errez esaten da, bai. Bai, egin hori da. Bakoitzaren atzean gutxi gora bera kalkulatzen du minutu bat ordu beteko lana. Pentsa. Ordu bat, zenbat? Minutu bat ordu beteko lana gutxienez. Bai. Minutu bat kantuaren iraupenari dagokionez, Bale, ulertuta, bai. Bueno, zurea ez dut esango erresa danik, baina errez xegoa bai, azkenean, zure gunean ikusten dugu, bueno, kantari gunean berean, ia 200 kanta bai, gero, zenbait liburu, hori bai, bizkaitar peto-petoa zara, ez da? Bueno, bai, badaki zergatik esaten duzun, ez da? Beno, guk aipatu bezala, edo nik neu hasi nintzen honekin, Bilbo kantariren arira, orduan Bilbo kantariren liburua badago, eta gero, nik uste bigarrena sartu genuena izan zela plentxa kantagune, ze bertan lagunek ditugu eta kolaboratu dute pila liburu oso potoloa egiten, ez bakarrik letra sortzen, letra para bidaltzen baizik eta bere liburuan adibidez jarri silabetan zein daukan indarra, eta zenbait kantu gazteleraz euskaratu dituzte, oso lan polita egin dute. Eta orduan liburu hori sartu nuen beren laguntzarekin, eta zuk aipatu bezala atletiken dauden abesti pilo ere batu ditut,
eta liburuzka bat sartu dut. Ez nuke inolako arazorik izango errealaren liburua ere sortzeko, ze badakit oso kantu politak ere badaudela errealaren inguruan. Momentuz atletikena dago. Hori da. Lan egiten arazorik gabe. Bai, ze azkenean kantari gune hortan sartzeko zer egin beharko litzateke, zurekin harremanetan jarri, baina zu edozein kanta, euskal kanta sartzeko prest zaude, emaiguzu bidea, pistak? Edozein kanta ez nuke esango, baina bai kalean abesteko egokiak direnak. Orduan, jarri nirekin kontaktuan eta edo bidali liburuzka eta begiratuko genuke nola sartu. Batzutan zaila egiten zait, lagun batzuk laguntzen naute batzutan eta eskertzekoa da, baina bestetan nik egin behar dut eta batzutan gizu. Nilana honekin ez dute tutik ateratzen, ez da euro bat ere ateratzen, are gehiago jartzen dut nire zerbitzaria eta nire baliabideak, beraz, batzutan baliabideak murriztuak dira, baina saietuko ginateke. Beraz garbi da, zuk kantu giroa sortzen denean, sortzeko zure urratsa jarri duzula hemen, eta sortzen denean baliabidea. Horixe helburu horrekin sortutakoa da kantari, ezta? Bai, hori da. Nik uste hor bazegoela horrelako ezer beharrezkoa zela eta sortu nuen, eta nik azkenean nire lana daukat hemendik partera, eta militantzia bezala ikusten dut. Orduan nire ordu horretan honetara dedikatzen naiz batzutan, eta lortzen dena gizarteari bueltatzen dioz. Azkenean kantak eta bestelakoak ere ez dira nirea. Baizik eta edo herrikoiak edo inork eginak. Orduan honetan gabiltza bai. Herriti jaso eta herriari debalde ematen diozu kantu batek dion bezala. Hori da bai, nolabait bai. Hori da. Galder, benetan, beti ere lagungarri dira horrelako aplikazioak eta horrelako baliabideak eta eskura izateak, ziur momentu polit bat baino gehiago bideratu dituzuela eta bihotzez eskertzekoa da egiten den lan hori. Hori bai, ez da bukatua eta beti aberasten segitzeko asmotan? Egia esan da, bai. Adibidez, baditu apuntatuta eta, gebiltza zenbait gauza egiten beste teknologia batekin, baina bai gustatuko litzaigukela, liburuzka gehiago beti sartu, baina, ja badaude 380 kanta inguru eta batzuenak bertsio bat baino gehiago gainera, baina bai gustatuko litzaiguke sartzea agenda bat, izan ere badago nahikotxo jende, kantariak oso gogokoak dituena, eta ez dakila noiz izango den datorren plentxa kantagune, edo zestau kantari, edo Arrigorriagan ez ere egongo den, orduan bai gustatuko litzaigukela agenda bat sartzea, horrela jakiteko Gipuzkoaldean zein kantari egongo diren, edo eta bar. Apatik webgunera pasatzea ere, horrela ezer abestiren bat bilatuta interneten, kantari aterako litzaiguke, baina webguneeran nolabait esatearren, ezta? Eta gero bestelako gauzak, ezta? Agenda horretik abiatuta, adibidez imaginatu, Bilbo kantari bat dagoela datorren astean, orduan bertan agertzea egun horretan ze abesti, liburuzkaren zein abesti abestuko diren, eta are gehiago. Jakinda ze momentuan gauden eta jendeak ze abestia daukan irekita, markatzea momentuan apan, zein abestia ari garen abesten, ezta? Edo zein izango den urrengoan, ze hori gertatzen da askotan, ezta? Adibidez Bilbon, ez dakit azaldu dudan ondo, ezta? Baina Bilbon agertzen da, ateratzen dute arbela bat, eta esaten dute, datorren abesti izango da 114. Orduan, zureaten zara zure apara edo zure liburua, 114 bilatu eta martxan jartzen zara abesten. Baina, arbelara begiratu behar diozu eta bar. Horrela, eukingo zenuke, egun horretan zein abesti abestuko diren hasi baino lehenago, eta ere gehiago. Jakinda, agian hor 20 pertsona dabiltzala apa erabiltzen, jakinda, hoiek zein abesti daukaten irekita, apak berak markatuko dizu zein abesti den urrengoa. Eta ere gehiago jakin dezakegu ere non dagoen kantaria, ze
normalean bost pasei gune desberdin egoten dira, eta mugitzen gara leku batetik bestera abesten, orduan markatuko dizu gutxi gora bera kantarian nondik dabilen. Baina hori da esaten den moduan notarako. Baina holaxe aurreratzen da, ezta? Pausuz pausu, da beti aurrera. Hori da. Bueno, Galder, izango dugu, guk kantari jarraituko dugunez, karrekin bidean topo egingo dugu berriz ere. Seguru baiet. Ondo, segi, eta mila esker. Mila esker zuei arretagatik. Aio. Gero arte, agur.